Txibite presidenteak Nafarroako foru hauteskundeetarako dekretua sinatu du. Nafarroako irakasleek Iruñeko karrikak hartu zituzten urteko bigarren greba deialdian. Asteartean, Samamesen garaipena lortu eta gero Osasuna kopako finalean dago. Gustatu ote zaie iruindarrei Labriteko zaldaina berria? Onkixin Gaztelu plazara. Kalitatezko hezkuntza publikoaren alde, 100 irakasle heldu ziren karrikara urteko bigarren greba deialdian. Bertzeak bertze, hezkuntzako etapa guztietan ratioa jaistea eskatu zuten. Horretaz gain, behin-behinekotasuna eta lankarga murriztea ere eskatu zuten. Hezkuntza borrokan! Lortzen ari gara, gora irakaskuntza borrokan! Irakaskuntza borrokan! Orain arte ez dugu inolako ezer negoziatu, ez dira prest egon, baina gure iritzia da, oraindik garaiz gaudela, plantillak osatu gabe daudela, eta behintzat hurrengo legegintzaldiko agenda politikoan egon nahi dugu. Gastos militares para escuelas y hospitales! Eskatzen duguna da ratio jaitsiera lineala, eskatzen dugu ere erosalmenta berreskuratzea, eskatzen dugu interinitatea 8% errealera jaistea, eta gainkarga edo jaistea, irakasleok dugun gainkarga jaistea. Txibite presidenteak Nafarroako parlamenturako hauteskundeak deitu ditu eta parlamentua formalki deseginda geratu da. Ireki da hautagaitzak aurkezteko hauteskunde aintzineko garaia. Deialdi dekretuak berrikuntza bat dakar. Legebiltzarra udala eratu aintzin osatuko da. Acabo de firmar el decreto de convocatoria de elecciones al Parlamento de Navarra y conforme señala el texto del decreto, se convocan elecciones al Parlamento de Navarra el próximo día 28 de mayo. La campaña electoral de 15 días de duración comenzará a las 0 horas del día 12 de mayo y finalizará a las 0 horas del día 27 de mayo. La sesión constitutiva del nuevo Parlamento tendrá lugar el 16 de junio del 2023 a las 11 horas. Y una vez que se publique mañana en el boletín oficial, entrará en vigor y de manera oficial daremos comienzo a el tiempo electoral. Elordik eta Zabaletak jantzi dute 2023ko finaleko txapela. Navarra arenan ospatu zen, finalean Imaz eta Laso mendean hartuta. Elordik eta Zabaletak 13-22 irabazi zuten. Josea Baurrea Bilduko zinegotziarekin mintzatu gara Labriteko zaldainari buruz, xautu den diruaz eta irregulartasunez. Zaldainaren eraberritzea kasieran kostatu zuenaren bikoitza kostatu du orain. Zer erran handia eman du iruindarren artean. Bai, hemen gaude, hau da, harresien ingurukoa, ez? Eta garai batean, 2011an, estrenatu zen saldaina hau, hau da Labrit ondoan, pilotalekua, zagutuko dute seguruenik,
eta hor erabakitzen olako saldaina bat egitea lotzeko harresien arteko ibilbidea. Nahiko ideit interesgarria momentu batean, baina 2016an goia gobernuan egonda gertatu zen historiotxo bat. Eta udaltzaingoak ikusi zuen saldaina honetan plaka batzuk ari zirela pixka bat deslotzen, ez? Eta abiso eman zuten. Horren atzetikan, egon zen hausnarketa bat. Hausnarketa hasiera baten uste genuen, kalteak edo ez zirela oso handiak izan behar, baina sorpresa handiz hartu genuen, enpresak esaten digu, enpresa espezializatu batek esaten digu, arazoa zela askoz handiagoa, ez? Arazoa zen estrukturala, gaizki diseinatua zegoela, eta horrengatik, egin beharrekoa edo soluzioa asko zailagoa zen. Nola horrek, sorpresa handiz hartu genuen, baina baita ere egileek nolabait ez zuten hori sinestu nahi, esan genuen, bagoaz, bigarren ikerketa bat egitera, ez? Eta kontratatu genuen ere, enpresa espezializatu bat, eta horiek berretsi zuten guztia, eta esan zuten, are gehiago oraindik nolabait okerragoa zen hausnarketa, eta hoberena zen teknikoki, beraiek proposatzen zutena zen, kentzea eta berri bat jartzea. Zergatik, alde batetik komentatu dugun arazo teknikoengatik, ez? Guztiz gaizki diseinatua zegoelako, baina beste aldetikan hori konpontzea edo suposatuko luken kostea, ez? Berri bat baino handiagoa zen. Orduan, gerostikan esan zuten, egintzazue berri bat. Eta gero zer gertatu zen, hori egitera gindua zen, baina gobernu aldaketa bat egon zen. Eta gobernu berriak, kasu honetan da, orain gobernuan dagoena, Amaia alkatea izan da, garai hortan, soluzio bide bila gindua zenean, beraiek hasi ziren esanez, hau konpondu behar zela, ala nola, ez zela berri bat egin. Eta nolabait enpeinu horretan aurkitu gara paradoja horretan. Osea, baieztatu da lehen enpresa espezializatu horiek izan zigutena. Koste handiagoa zen, baina ikusi duguna ez da koste pixka bat handiagoa zela. Ez, bikoizten da, bikoiztu baino gehiagoa da kostea. Esate baterako da zen, koste izan zen 6.080.000 euro, pasarela berria 2011an, orain konponketa izan da 1.900.000 euro. Orduan, lehen esaten zen, hau da, ruina ekonomiko bat, ez? Eta, konponketa ez da bate zera logikoa eta zentzuzkoa. Eta hortikan sortu da orain dagoen eskanbila eta kezka handia, ez? Segurenik jendeak galdetuko du, ez? Eta galdera oso ere zentzuzkoa da, zergatik orduan konponketa bat egin den zera berri bat baino garestiagoa da. Eta mundu guztiak ulertzen du perfectamente, ni banoa esate baterako kotxe bat erostera, kotxe bat hartzen dut, etxea joan, eta egun batean zarata txiki bat dagoela motorrean, begiratzen du, eta kotxea dago guztiz barruti, guztiz suntzituta. Orduan, kotxe berri bat erosi beharko. Eta batek esaten, baina ez erosi berri bat, hau konpondu. Eta esan diate, baina hau konpontzeak dakarrena da, garestiago izanen da, berdin zait, konponduko dut. Hori nork egiten du, bere buruarekin eta bere diruarekin inork, ez? Emaidazu berri bat, eta listo. Orduan, hemen zer gertatu da, enpeño politiko bat egon dela. Ez da, hau da desastre hutsa, zeratik, nolabait ez direla oinarri teknikoetan sustatu hemen egin beharrekoa. Egin dena izan da, erabaki politiko bat, hasiera batetik esan zuten, nolabait hor zegoen gobernua, gure gobernuari izorratzeko, hobe da konpontzea, ezin da bota, tal, eta orain, errealitate gordina eta gogorra etorri zaigu, ez? Eta zein da errealitatea, hori da. Gainera ez da izan berria baino askoz itxusiagoa gelditu da, askoz garestikagoa. Orduan, esan nahi dut, finean emaitze izan da oso desastrosoa. Eta zergatia eta erantzuna, galdera horri erantzuna hain zuzen ere hori da, ez? Egin da enpeño politiko batengatik. Eta gainera, lehen egiten genuen konparaketa kotxearekin, ez? Kotxeak zuzeuk ordaintzen duzu, kasu honetan alkateak eta bere gobernuko kideek ez dute ordainduko. Ordainduko du udala. Eta hortikan sortzen da beste arazo potente bat. Eta da, izorratzen bazait, nik garantia daukat.
Eta lehengo planteamentuan berri bat egiteara batzen, behin gastatutakoa errekuperatzen badugu. Errekuperatu eta horrekin egiten dugu pasarela berri bat. Orain aldiz, zalantza honi zaude, ea hemen gastatu den diru guztia errekuperatuko dugun ala ez. Eta litekeena da ez errekuperatzea. Con lo cual, da, ez da berria, konponketa ez da oso ona, pasarela galdu duen edertasun guzti horiek galduta dago, inkluso kolorea bera oso itxusia da, eta gainera gastatu dugu diru mordo bat, seguruenik edo aukera hauniz daude ez errekuperatzeko, ez? Orduan, kritika hortikan dator, ez? Da, erabaki politikoa hutsa, erabaki oso txarra izan da, teknikoki ez da soluziorik hoberena eta gainera ez dugu seguruenik diru guztia errekuperatuko, con lo cual, hemen planteamentua goiztik bera oso txarra izan da. Bueno, claro, bada beste, honen inguruan, badago beste kontu batzuk, ezaugarri batzuk oso adierazgarriak direnak, porque hau, Saldaina hau inauguratu zen justo 2011an, justo hauteskundeak ziren baino pixka lehenago. Nolabait urgentzia horrekin zer gertatu zen, hemen, olako azpiegitura guztietan egiten da, esaten dena, karga froga bat, ez? Orduan, hemen sartzen da pisu handi bat, jakiteko benetan erresistentzia duen ala ez, ez? Eta hortarako egiten da, planteamentu bat, ez? Planteamentu tekniko bat, ingenieritzaren aldetikan. Zer gertatu zen? Etzela egin. Naiz eta legez ezinbestekoa izan, etzen egin. Eta, karo, egin balitz jakingo genuke, benetan Saldaina hau ongi zegoen ala ez. Baina ez genuen izan aukera hori, hain zuzen ere, hauteskundei begira presa gundia zegoen, inauguratzeko, eta bastatu zuten. Horreta, honen inguruan aktak daude, osea, non enpresa eta udala biltzen diren, eta hau ez dugu egingo. Eta hor ere, hor dago nolabait esate baterako bekatu originala, handikan datorrez, gaizki egin zen, ja ez da soilik diseinua, bizik eta udalak egin behar zuen kontrola, nolabait intereses politikoengatik ere, ez zen egin behar zen bezala, ez? Bai, ikusirik zein izan zen desastre guzti hau, guk uste dugu ezin dela horrela gelditu. Gaizkiak atera zaigu, pixka bat igual garesti, ez dakiz zer, eta bestea, ez, guk esaten duguna da, hau guzti hau ikertu behar da, hasiera batetik bukaeraraino, ez, zenolako erabaki hartu diren, zergatiak, non dago babes teknikoa, horitu behar da, hau mailaren nolabait espedientea zen kontratu ilegal batekin, ez? Elegitea baiarri genuen eta ilegala. Eta gerta daiteke bukaeran ere, zeren ari dira gastatzen, legeak nolabait permititzen duen, baina diru gehiago. Orduan ikusiko dugu nola bukatzen den. Baina tartean ere, halako erabaki batzuk oso kuestionableak ere hartu egin dira. Orduan hortarako proposatu genuen eta nolabait babes plenoko gehiengo batek egin zuen alde ere bai, horrelako komisio berezi bat, ez? Monografiko bat jakiteko eta saltzeko hasieratik bukaeraraino nolako ibilbidea izan duen eta jabardera tekniko, ekonomiko guztiak. Eta orain arte esan dute, con lo cual guk hartu dugun konpromiso izan da. Hauteskundeak horre hurbil daukagunez, gobernura bueltatzen bagara, guk egingo dugune izanen da Saldaina honen inguruko auditoria bat, osoa, ez? Jakiteko. Zergatik? Alde batetik mundu guztiak eskubidea du jakiteko zer gertatu den, eta nolako izan den hemengo erabakien hartzeko prozedura bat. Baina besteat, lehen esaten dugun bezala, igual ez dugu berreskuratzen dirua. Orduan esaten dugu, ez badugu guk udalak, kasu honetan, diru guztia berreskuratzen, guk eskatuko dugu. Ardura duen guztiei, kasu honetan alkatetik hasita, jar dezatela bere poltsikotikan diru hori. Eta horretarako badira bide juridiko eta judizialak ere. Orduan uste dugu ezinbestekoa da. Alde batetik jendeak eskubidea du. Gardentasunez jakiteko zer gertatu den. Baina baita ere diru publikoa nolabait modu trakes batez gastatu bada, berreskuratzeko. Eta hortan ibiliko gara.
Iruñeko zabalgunea eta Alde Zaharra lotzen dituen Labriteko zaldaina denbora luzez itxita izan da. Eraberritzearen kostu altuengatik eta itxuragatik oso polemikoa izan da. Entzun dezagun iruindarren iritzia. Bai, zube hori erabiltzen genuen asko gainera. Bai, igotzeko arrotxpaiatik eta dena, igotze gilen, baina ja ez. Ez, normalean ez dut erabiltzen, eta ez dut erabili, baina badakit ireki dutela bai. Ni herri gitarra naiz, txarrian asko. Da etortzen, aldien egune pasa, eta hola baino. Lehenengo aldiz heldu naiz, honera, hemendik pasatzen naizela, ze mandut itzuli 6 kilometrokoa, egunero ibiltzen naiz hemen ibaiaren ondotik, eta azkenean horri naiz igogailuan, eta esan du, ikusi behar dut, hainbeste burruka izan den leku hau. Bazela garaia, irekitzea. Hemen bizigaren ondako egia esan oso erabilgarria da. Asko bota dugu faltan, azken 7 urte eta pikotan. Eta, lotxagarria dena da berrireki dutela eta atzo igandea, oraindik lanean zebiltzatela, beraz, ireki dute amaitu gabe eta, eta lapurketa bat izan da, noski. Harrituta gelditu nahi, nik uste nuen askoz luzeagoa zela, eta baina ikusten nuen nahiko motza, eta ez dakit zergatik hainbeste istilu olako metroak konpontzeko, harrituta nago, egia izan. Txapuze izan zen latza, baina, eta makurrena prezioa. Hasiera batien beste bat, eta gero 3 aldiz gehiago hori da, gaizki iruditzen da egitena. Bestela ondo, bastante ondo itxuren gelditu da, bai. Bai, baina pixka monstruo bezala, zola zakit oso handia, eta nik uste nuen asko simpleagoa izango zela, baina, egin dute hemen, polita da, baina uste nuen asko luzeagoa zela, uste nuen jarraitzen zola beste 200 metro edo, baina hemen bukatzen da, hemen bertan. Hori da. Itxura ondo. Dirudi ondo dagoela. Ni egia esan nahiko kontserbadoren ez gauza hauetan, eta ireki zutenean, harria eta altzairua ez zitzaidan sobera gustatu, baina, badakigu batzutan olako obrak polemikak direla, eta gero, hemendik 200 urtetara, izango da, bisitagarria, baina nik beste modu batera egin izango nuke, baina ez naiz arkitektoa. Ez dakit, gutxi gora bera uste dut ongi gelditu dela, baina ez dakit. Telebistan ikusi genuen. Eta ez dela oso konforme nola egin dutela, baina ez dakigu gehiago. Pentsatzen zutelako ez zuela iraun behar, ez? Edo zerbait horrela. Bai, Hori behar zela edo, egin zutela gaizki, baina ez dakit gehiago. Ez zaibatea arraro iruditzen, hainbeste dirua gastatu izatea gure politikoek, eta, nik ustez izan dela, gehiegi izan dela hau horrela jartzea, baina, hori bera jakingo dute zer egin duten, eta zergatik, eta abar, gero penagarria bai da, horako gauza bat egiteagatik ez ditela politikoa sekulan ados jartzen, baizik harria bota bate besteari, eta horrela pentsatzen dut ez goazela inora ere. Osea, uste dut asko kostatu duela, ez? Esan zutena baina askoz gehiago, eta hori, baina, ez dakit. Hainbeste kostatu baldin badu, igual ez duen merezi, ez? Ez dakit. Lapurreta izan da, 2 aldiz ordain dugulako, bikoitza, eta, guztiok ordaintzen ari dugu, eta, bazeuden aukerak aurrezteko, eta gaizki egin zutenek ordaintzeko, eta momentu udalak, hau da, guk ordaindu dugu, baina tira, Jose Mari Esparzak jakinduriaren ateak zabaldu dizkigu. Nafarroa garaira helduko gara. Eta Mariskal Pedro de Navarraren bizitza ezagutuko dugu. Pedro de Navarra, Mariskala, izan zen Nafarroko 6. Mariskala, erregeak eta gero izan zen personaiarik importantena. Eta nik uste dut Euskal Herrian oso personaia gutxi daude bere nortasunarekin eta bere garrantziarekin. Bera izan zen noble bat, etxean bazuen tafaian, baina bizitzen zen ere herri-berriko gazteluan, iparraldean, Lizarran, leku guztietan, garai hartan zen moduan.
igual historian ezen agertuko, bakarrik noble bat bezala, baldin eta Nafarroako konkista gertatu ez bazen. Hasieran izan zen diplomatikoa. Nafarroako erregeak saiatu ziren behin eta berriz gerra ekiditzen, eta horretarako mariskala ibili zen Italian Aita Santuarekin, Frantziako erregearekin, Kastiliako erregearekin, egin zuen ezkontza diplomatiko bat lehen egiten zen moduan nolabait gerra ekiditzeko, baina hala eta guztiz ere ez zen lortu. Espainia erabakita zegoen Nafarroa konkistatu behar zuela, eta konkista hasi zelarik pasatu zen diplomatiko izatetik gudaria izatea. Eta jarri zen Nafarroako ejertzitoaren aurrean, bai 1511an, 1512an, erbestera joan behar izan zen, erbestera, Nafarroako iparraldera pasatu zen, eta 1516an berriro bueltatu zen, eta atxilotu egin zuten, Izaban. Eta eraman zuten Atienza kartzelara lehenik, eta gero Simancasera. Handik, preso egonik, jarraitu zuen bere harreman guztiak mantentzen, bere semeak bultzatzen behin eta berriro altzatzeko, eta bera bazekien irtenbiderik ez zuela, zeren preso egonik bera ikusi zuen nola bere kartzelan akatu egin zuten Kastiliako komuneroak, Maldonado bera ikusi zuen kartzelan nola hil egin zuten. Bera, hain importantea zen, zeren Espainiako erregea saiatu zen, behin eta berriro bere atxikimendua eta bere juramentoa ematea Espainiako erregaren alde. Eta hor da, niretzat, personai horren importantzia agertzen den momentua, unea. Eta da, nola, pertsona bat, galdo egin zen Noaingo bataila, galdo egin zen Amaiur, galdo egin zen, galtzen ari zen Hondarribi. Orduan, dana galduta zegoen, eta gariko gerra gertatzen zen moduan, hori Makiavelok oso ondo esplikatzen du, nola, konkistatzaileak behar dute bereganatu egoiko personaiak eta bere zerbitzura jarri. Hori da konkistaren, esan ezagun, konkistaren punturik garrantzitsuena. Behin ematen da konkista militarra, eta gero lortu behar da bertako burgesien edo jende altzuen onespena. Eta hor da, momentu horretan agertzen da erraldoi bat, eta da Pedro de Navarra, esan ez, arrazoi simple batekin. Bera zin egin zuen Nafarroaren alde, bere erregeren alde. Nafarroko erregeak ordurako hila ziren, orduan bere juramentuz libre zegoen, baina ala eta guztiz ere berazaten zuen bere aberria Nafarroa zela, eta ezin zuela beste bati bere juramentu eman, baldin bestea bete gabe utziz. Eta gainera, arrazonamento oso polita esaten zen. Esaten zuen Espainiako erregeari, zertarako balio duzu nire hitza baldin eta aurrekoa
utz egin baldin badut. Osa, ez du ezertarako balio. Eta orduan ikusirik, ez egola ezer egiterik berarekin, bere kartzelan hila agertu zen. Orduan, Pedro de Navarra da Nafar independentziaren aldeko simbolorik handiena. Hori alde batetik, baina gero, politiko bezala eta pertsona bezala eta gizona bezala, harritzekoa da, nola goi mailako pertsona bat gauza da, dana ustea, zeren hitza ematen zuten dena bueltatzen zuten. Bera jarraitu ahal zuen, Nafarroako mariskala izaten, bere jauregien jabe izan, eta denei uko egin zion, bere hitzari, hitza mantentzeko, eta hori da bere handitasuna. Orduan, ze balioa du gaur egun, olako balore moralak oso gutxi ikusten dira. Ikusten badugu gure klase politikoa, nola funtzionatzen zuten, eta zenbat jende gauza izango zen bizitza ematea ideala baten alde. Hori alde batetik. Gero da, Nafarroako independentziaren ikurra bat. Biztan da oso personaia dira herriak behar duten personaiak, ez? Suizakoak badute Guillermo Tell, Europa osoan badago alako liderrak, eta lidergo horien inguruan montatzen dira gero nazioak eta estatu berriak. Herriak behar dute alako erreferentziak inguruan ideala bat sortarazteko. Eta kasu honetan, gu Tafallan pentsatu genuen ohore bat zen guretzat herrikoa izan, eta sekulako monumentua egin diogu, elkarlanean dirua bildurik eta oso harro gaude. Eta urrengo belaunaldiretarako betirako izango dute hor erreferente bat, erreferente politiko bat, erreferente nafartarra eta euskaldun bat, eta erreferente moral bat. Eta aste honetako klik batean saioan, Katangadap ezagutuko dugu. 2019an sortu zen proiektu musikala. Nafarroako dap soinuak eta Karibe kolonbiarraren erritmoak uztartzen dituena. Bertzalde, euskabaret ezagutzeko parada izan dugu. Talde honek hainbat urte daramatza Gaztetxe, plaza eta txoznetan euren ikusgarria plazaratzen. Eta gainera, sexu askapena aldarrikatzen dute oholtza gainean. Josu Martinaiz, musikaria, Barainengoa, hemen Barainengo Lanaben gaude, hau da gure estudioa, Katangadap taldearen egoitza. Gaur hemen agoni, Zariz, nire laguna, taldekidea, Kolonbian dagoelako, bera kolonbiarra baita. Duela 4 urte etorri zen Zariz ona, eta geroztik Katangadap taldea sortu genuen. Kaixo, egiten. Kaixo? Kaixo. Hemen da? Iritsi da. Zer? Euskabaret, ibiltaria. Nekaturik daudenak indar berritzeko. Oz direnak berotzeko. Tristeturik daudenak alaitzeko. Lotxatiak direnak askatzeko. Bizitza zaila dela. Bai. Eta zer, ez kezkatu. Ez nazkatu. Bizitza baita poza. Bizitza baita zoramea. Gozatu gaua. Gozatu. Euskabaretaz. Hori guztia eta unitzez ere gehiago, nahieran. Ez galdu Nafarroko aktualitatea 11 telebistan.